Hementxe 40 zentimetro, 40 eta 40, 80. Gehiogei, hemendik honeraino metro bat. Baolako 100. 100 metro guretzako ez da inbeste, baino barraskilo batentzako, 100 metro odisea bada. Eta taberna klasiko batentzako 100 metro ze izango da. Uskeri bat, odisea bat, guantxe jakingo dugu. Kaixo lagunak, eguerdion eta Joseba Balda, ongi etorri, zer moduz? Ondo, dena ondo, eskerrik asko hiri etortzeatik. Bueno, Eskurra tabernako nagusia zea, eta 100 metro moitu behartzeate, ezta? Bai, askorez, baino... Askorez, nuntzaudete guantxe kokatuta? Guantxe kokatuta Groso auzoan, Donostin, Mirakuruz kalean. Vale, eta noa zoazte, itxaso aldea, atzek aldea, mende baldea, eki aldea, noa moitu behartzeate? Irun aldea, baino urrengo kalean. Eki aldea, euskira gautun, ezta? 100 metro urrengo kalean jarriko esate. Pentsatzen deten saladilla mitiko hori horreongo, ala, ezta? Moituko ala zuekin batea, ezta? Ez, gu gore Eskurrako proposamena guztiarekin aragoaz. Vale, osea, berdina izango da, baina leku saldatuta, ezta? Oida. Eskerrak entxaladilla hori mantendu behar data. Bueno, lagunak, ikusiko zue, elkarrekingo dugu eundoko errezeta, atazka burraz, hau da errezeta bat neguan jatean indarra emateko, eta ikusiko zue, eta brandada antzeko bat, eta lagungarriko jau pipertxo batzuk erreta, eta arito batzuk tipulana. Ados? Ondo, bai. Adi lagunak, ez moitu hortika. Bueno, lagunak, eta tokaio, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan, bale? Mantxako errezeta badau. Da errezeta bat esan dizuten bezala, brandada bezala, eta entxala desde bingo, ja, kokotan jongon ze entxala gaten, ez da? Patata ikusi zunean, ez dugu egoziko. Bai, urrutitu naiz. Urrutitu naiz. Bueno, lasai egon ba. Ingo deuna da, beitu, ura jarriko dugu martxan, eta ura erramuakin jarriko dugu goxatzen, erramua eta piper txorixeruakin ebai. Bertara, ingo deuna da, patatak, lurrak endu, ondo garbitu, bertan egosten jarri, eta bertan ebai egoziko dugu gero bakailua. Baino, lehendabizi patata utziko dugu, ia egozi dagotea, zera bakailua gero momentu baten egozikoa. Gero bertatikan, ateako ditugu osagaiak, eta ingo deuna da patata, bakailuakin. Eta baitare, gero batzuia txiki-txikin da gordinikan, ingo dugu dena nastu. Igual batzu ja morteruan txikitu, gainuntzekoakin olio berdin pixka bota, eta brandada bat izango bazan bezala, baina hori ingo deuna da platerian aurkeztu. Platerian jarriko dugu hori oinarrian, eta geho gainean jarriko dugu arrautza egozila, eta intxaurra batzuk sartaietik pasata kurruskari bezala topatzeko. Eta hori gutxi balitz, lagungarri ingo deuna da. Hemen, dazkau, piper morroiak, ingo dituguna da, labea sartu olio eta gatza pixkatekin, gero erreta daudenean zuritu, txukundu, eta baratzuri pixkatekin salteatu. Eta baitare hor dakau, tempura irina, hortxe dakau kolorante pixkat, kolore pixkat emango jo tempurai, arituak moztuko ditugu, hola, sentimetro batekoak, arituak atea, bertatik pasa, frijitu, eta baitare lagungarri jarriko ditugu. Eta aldi berian mingaina eman, bale? Venga. Bueno, hau esan da, batzuak lagunduko ja zuzuritzen, bale? Hemendikan beharko ditugu, bertako, 3 ale dola, eta gero beste pare bat ale hemen piperrak salteatzeko. Orduan, zuritu, eta nik bestalde, kasuela martxan jarriko eta gozteko, bale? Bueno, nolatan etorri da aukera hau, o nolatan aldatu behar dezuetan, zenbat urte daka taberna, Eskurra tabernak? Eskurra tabernak? 100 urte gutxienez bai. 100 urte gutxienez? Leku berdinean, izen berdinakin? Izen berdinakin ez. Aurreneko jabeak bere abizena jarri zion eguren omentzan. Bale. Eta hori,
Zegertatu zen, gerra garaian alde inberdintzatzula, nahiko gorri jomentzan, Vale, eta bere koinatuari eman zion taberna. Vale. Bere koinatuaren abizena eskurra, berak eskurra jarri zion izena, eta geroztik ez da muitu. Ona. Eta lehenoko familia eskurrakin zer ikusik handakazu, o zuek noiz hartu zeate bertara? Nire familiak hartu zuen 1960 Vale, ostra, urtiak epasadia ordutik, Baita, Vale. Eta familiko zenek hartu zuen hori, zenek jarri zan martxan? Etorri zian, nire aitona mona, aita, osabekin, familia guztia, Vale, betelutik. Betelutikan, Vale. Baserria utzi zuten, Eta, hemen, tabernero lan egitea. Vale, ensaladilla hasieratik aldao. Zuen sartu zenuten ensaladilla, o 100 urte dazka ensaladilla horrek? Ez dakiz bat izango ditu, baina nik badakit, nire familia gertu zuen erako, ensaladilla ja famatua lantzen zala. jala. Ez que ze gauza ona da ensaladilla. Ona da honian, txarrake badaude, Baina ensaladilla ona, patata ondo egozilla, barazkik ondo egozilla, arrautza pixat, ez dakit atuna, zuena sekretua izango da, ez da? Pixka bat jartzen diogu, baina oso gutxi. Oso gutxi, pixka bat gargan. Bai, nire asko ginetze gustatzen, gero lehortu iteu haua, Bere eta bonito, ozea, galuze guztua hartzen du. Galuze oso hartzen zu, ona. Eta, geho, zein da sekretua ensaladillana, zein da hor sekretua? Hain hona iteko. Ni pentsatet egunero eta fresko itia, oi bat, ez da? Ba, egunero. Era bat ari dia sukalden egiten, era bat. Egia esan ensaladilla, nahi, de inberria da honian. Guandikan, otzgailuti pasagabe. Hor da honian xamurra, maionesa bere puntxuan, barazkik eta eze pela, baino bere puntxuan, esate, ze gauza ona. Gio ja otzgailuan sartuta, ere bai hona da, baino pixka ja kompaktatzen, gutek historia, ez da? Bai. Gainan saladiak azkar aldatzen ditu zaporeak, hori zu diozuna egin berrin hori da perfecto, baina, claro, ezin dugu beti egin berrin. Bueno, egunero egiten dugu. Egunero egiten dugu eta ia egun batetik bestera eta zenbat kilo egiten dugu? Kilo asko saltzen dira horren saladillana, hor... Bueno, guk bere garaian kalkulatu genuen, pandemia aurretik, hilabetean 1000 kilo ingo genitu da. Tonela bat! Aila, letxe hor bainatzeko moguan ensaladilla barruan, Onna. Eta gaurkonean, berresuratu dugu. Onna. Ni badazekiat hori dakazuela gordeta gaine errezeta, Coca-Colan errezeta bezala, ez da, Zenbatek dakizu errezeta hori, zehazkiten. Bideiatzen dezuenean, gazkin desberdinak hartzezu eta hola? Baina ez dauka, ez dauka historion, dirizu pintxo bat hartu dezakezu eta bertan destripatuta ikusi zer daukan. Oso neutra dago. Nik uste sekretua dela, maionesa. Maionesa, no? Etxean iten dugu. Xamurranin, etxian indagua, eta txukun-txukuna. Egia esan, ondo indat atxen indako gauza, baino gauza hobeik ez dago. Eta egia esan, holako gauzak zori txarrez leku askotan galdu indira, ez da? Jendia ja tiratu maionesa indakoa, gauzak... Lana du, eta hori karo. Bai, lana du, dudik gabe. Nei kruazenak inberdina, batate, jendia, kruazena zeona egiten, iten duelako leheno bezala. Eta egunero inda fresko hain. Azkenian truko gutxi gauzak, ez da? Lana eta lana, ez da? Sekretu gutxi da, hori da sekretu bakarra. Oide. Bueno, eta bertan, ze iteu jendia? Bertan jatea, jendiak etxea emateu, danetik dakazue pixka, eta nolako? Denetik, bertan pintxoan dauzkagu, razioetan ere bai, eta eramateko, jendeak ohitura asko hartu. Asko hartu, ez da? Nik uste pandemia eta gero lehen baino gehiago. Bai, ez da? Ohitura hori hartu da, eta mantendu da, eta asteburutan gehien bat, asko saltzen da. Asko eramateko egiten dezuen. Ensaladillaz gain, zein da zuin eskaintza tabernan? Ze gauza gehiago eskaintzen? Zein da gauza ezin dianak endu hortikan? Gaurko gunean patata tortilla. Patata tortilla. Bai, zeba hor gun bat, patata tortillarekin eta nahiko txukun ateratzen zaigu, eta geroztak gehiago eskatzen dizkigute. Bai, Eta horiek ere bai, eramateko askotan. Eta adibidez, jatetxe ere badaka, jendia eseitzea bazkaltzea eta hola? Bai, jangela dauka. Bai. Ze eskaintzen dezue jangelan? Denetik pixkat, pintxoak, otartekuak, sandwichak, hamburguesa pare bat ere dauzkagu. Baina gehien bat jendeak eskatzen diguna eta tendentzia hori ez, razioak. Partekatzeko. Pixkat informalo, pixkat hori laungiruan jateko, eta... Zein dia arrakasta gehien dakaen razioak? Ensaladillak aparte? Ensaladillak aparte, tripakiak, motorrekin... Hora bazkazue plater klasikoak. Gero bakailua joarreroan ere badukagu. Vale. Bai, eta gero pikoteo bezala,
txopituak, bai. Txopituak, asko, Ez que zeunak dira, txopituko laprekitu berriola goxo-goxua sartu eta barroa da, gauza erra. Zalako razioak. Bueno, zen musuaz, betu, hau ingo deuna da, hor behian dakazu sakarrontzila, hor organikoa bota, hauek listo, eta ingo deuna da, betu, nahazu, hau mahatzen, betu, nola bi biharko ditugun, gero brandadakin txiki da, eta gero gainuntzekua botako ditugu, nahazketa, baina bi hauek, lauki txikitanin erresago zanpatzeko, berta bota eta zanpatzen bale? Osondo, eta zino, bago atxerrek itxarraka. Eta Joseba, noiz izango da aldaketa hau? Noiz jungo zeate beste, ez dakit, eskurra deituko dan, edo nola deituko dan taberna berri ja? Egun urte eta gero pena mango garea gotia, ez da? Bai, pena bada, a ber. Aldaketa beti pena dira, baina hobeako izango, ez da? Nior jaioa naiz, eta bueno, baina ikusten ari ginen ja beharrezkoa genula aldaketa bat. Bai, Zerren bila juntziatek gehiena, zer da beharrezkoa zen dutena? Bale, alderik handiena batetik bestera da berrian sukaldea handiago daukagula. Bale. Daukagun lan bilarako beharrezkoa da. Bai, eta lehen hola, sukalde txikitan sukaldatzen dana, eta guain behar da, bai aragintzako, arraientzako, gauza guztik ondo bitzeko. Eta gero makinariare erosten dezu, ez tokirik, eta azkenean hori, nahiko mugatuta gaude alde hortatik. Beste puntu bat da, taberna berrian, kale peatonalan dagoena. Eta terrazako eskorra daukala. Lasaiago izango da lekua. Eta gaurko gunean badakigu jendeari terrazan egote asko gustatzen. Terrazan, eta segurtasuna, eta ez egotia rapide ondon, eta danak ondo kartu. Eta bi arrazoi horien gatik. Eta gauza zan edo horrela jarraitu, edo saiatu. Saiatu. Hori beti ondo tortzea eta. Bueno, eta Joseba, zehazki noiz izango da aldaketa hau? Noiz hasiko zeate beste lekuan martxan? Bueno, zehazki ez daukagu fetxa jarrita. Bai, obra jakiten dira, noiz hasten dira, baina noiz bukatzen dira, ez dira jakiten. Ba, txukuntze lanetan egia, eta bueno, nik uste, azte santu eta pasatakuan. Pasatakuan bueltan, jarea jungo zate, ez da? Azte santun deskantzu pizkat hartuta. Ona. Baina pentsatzen dut bai, sare sozialetan eskediko zuela noiz irikitzean zeatikan oso gauza bereziak eta aktiboak zaudete hor sare sozialetan, ez da? Bai, gustoko dugu horrelako gauza egitea, eta, bueno. Nola okurritu zaizkik historia, bai? Nola aztea izauek martxan jartzen? Bueno, nik ez ditut egiten, baizik eta baukate lankide bat, historio jepeak montatzen ditu, eta, bueno. Ondo pasatzen zuen alekin. Pandemi garaian hasi ginen bideoak egiten, ze besterik ez genuen. Pintxorik abiti bideoak egiten ez, hasi ginen astero bideo bat egiten. Eta gustora hartu dio. Eta guain lan estra hori, gustu hartzen dezu eta zoze berezi jain da. Zenbatero, astero prestatzen dezu bat, ama oste gunean behin, batzutan bi, bestetan batez, o nola kudeatzen dezu hori? Ez daukagu horrela neurtuta, baina, bueno, bai, astean behin ez balin bada, bi estetik behin bai. Vale, ez dizu jai egunien ingo, ez da? Bentsatzen edo, o arratzaldeko vuelta hortan, o taberna itxitakoan, o goizian taberna itiki baino lehen nuo. Ba, edozen momentu. Gauez ere egin izan ditugu, tabernatik atera bideo egin berri sartu horri bai, jaiegunean, jaiegunean bakizu. Azte egunean, hostelerua jaiegun gutxi daka eta nauziak batez. Bueno, launak, hemen txe, lendabiziko urratza egin deu, patata egosten jarri deu erramua eta txorixeruakin, arrautzak egosten jarri dugu, eta hoi morteruan sartu, txikitzen hasiko geha, eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, bale? Bale. Eta zehazki jungo geha, Korostondo jatetxea, ikusiko zue, ze leku eharra, eta ze plater berexia indiguen. Bakizue bertan kokodrilo zu eta dana jaten diala. Guazen area. Apa, Joseba, egunon, Jonas, hemen gauz, otxandizon, Korostondo jatetxien, eta, bueno, beste errezeta gozo bat egiko asmotan, Osea, gontxe laste sukalde sartuko eta prepatan hasikoa. Bueno, errezetarekin hasi orduko, azalduko txuet, Korostondo jatetxe, ze ingurunetan dauen kokatute. Orduan, bueno, gauz, Urkiolatik 8 kilometroa, Gasteiz Durango bitartien,
Eta, bueno, gu ingurutan dau, Anboto, Gorbeia, paraje entorno privilegiatu bat. Eta, bueno, hainbat aukera duko zuez, edozein kiroleiteko, edozein mendi aukera iteko. Baserri honek, Korostondo izena duko, ze hemen aldemeneko mendize da Korostarte, da Korostondo. Eta, bueno, baserri zahar bat da, ez dakigu noskue, exactamente, baina, bueno, oso zarra dala, argi dau. Guk jatetxe moduen eta 4 urte daru hemen, jatetxe zanien errespeta usan txeko estruktura, arriz eta bigazarrak eta danak dauz originalak. Da zan, pizkat niri guztat zenak, ez da? Eta gero, dekorazioarako, baserriko tresnak eta, pizkate honek antxineko gauzak eta pizkat bakasi museo baten moduen jarrite dugu baserri, ez da? Hoxe da gure guztak gune eta hola txik. Da, gure sukaldaritzan ikustu dala tradizionala, dana gehien edo iten du parrilako gauza. Gero saltzak, babape bai, dana duku, gurrezko txapa bat egiten die babak eta horrek gauza guztiok, eta gero, aukelak eta hor dana, txingarretan eta bardin egurra eta iketza. Eta gero, ukuz gauza holan pizkat esotikuek, kokodrilue eta holako gauza celebriek badukuz batzuk, baina protagonista modun hemen sukalde honetan parrillara. Bueno, eta oin besteri barik, sukaldeak gongo gara, eta hainbiu, erresetatxo bat, oso bizkate komikue, saltoka gongo gara. Bueno, hemen gauze sukaldien ja, eta, gaurko erreseta izango da, makailau kokotxak, eta igelankak bizkaitarrerara. Zelan aukeratu duguna berrezeta, izek eta Korostondo esaten gabizen antxineko errezeta egiten duzela, eta beste batzu barrizepe fusino baten ju, eta orduen gauza zarra eta gauza barri bat. Errezeta uiteko, prestatu bizkaitar saltza, kipulia potxetan jarriku, da gehitukotzau, pipersikue, berakatza, da pikante pizkat. Eta gero, gitxigora bera, badauenin jadana bertan, erregozitek, hasi egin daunien, oiziku eta ostauku pizkat, bertara botaku saltzara, eta gehitukotzau bai, txakoline, eta patxarra. Eta hau itxiko ordu erdi bat, inguru, 8 minutu ordu erdi, daukuen zuaz, hoxe tardako dugu itxigora bera. Baina, turmizeti paseute dau, eta hemen dugu gure bizkaitar saltza, eta bertan jarrikuz, lehenengo igelankak, eta gero kokotxak. Denpora desbardine daroi egosten eta. Baina, kokotxa sartzeko momentu heldu da. Hasiko naz kokotxa sartzen, banan. Bueno, hau ja prest dau, eta ja platerera atateko mogun dau. Bueno, hemen dau, artelana, platerien, eta gu, agurre esaten. Urrengor arte, Korostondo jatetxetik, Otxandizotik, zuen zain gauz, nozetorko zarien. Txin-txin! Ai, ama, Jon, ze artista izen, oideko, lehenoko gauza sartzia, igelan hankak eta gehor kokotxak, Beti usteiak txundituta, artista hutza aiz, eta gila esan, ze baserriakan, esan dugu esela museo behar bat, eta besti gabe, gio daka hor labe bat, ez dara ikusi baino labe bat, daka hor bobeda ehar bat inda horri titula gauzak, ze goxuak. Besarka da hondi bat eta jarraitu horrela. Bueno, gurian jarraituko dugu, hemen txedakauna da, patatak egosten, erramuta piperrakin, hor guen inbelkena da batzu joie mahau, eta hemen telebista bankizu magia egite deula, eta piperra ja labetik ateitugu erreta. Zurituko ditugu, txukun jarri, tipulakin goitugu gero, guain jungo naizena da, bakailu ere bai egosten jartzen patatakin, eta gero dana egozita jarriko ateako deu, txikitzen juteko. Bale, eta hau esan da, jarraitu behar deu eskurra ezautzen, bale? Bueno, badakit, jendia, esan zen dunean lekuz aldau bertzinala edo, jendia izutu intzala, ez da? Esaten, mekatxiz lamatan, hojun biherriagu, egun urtean honea gundan. Bai, horreneko gauza sorpresa izan zala. Jenderentzako noski, bentsa esan dugu bezala... Pentsatzen inoiz aldatuko dala olako lekun bat, ez da? Inundik inoa. Ez, eta hori sorpresa, eta jende asko bildu zen, galdetzea hori egia ote zen, ez zuten sinesten. Eta bideo baten bitartez esan zen un haue bai, ez da? Bai, bideo baten bitartez iragarri genuen, hasiera baten, aita eta aitonen eta betelura joan ginen, beraien etxean, grabatu gendun, pixkat erakutsiaz, nondik ateratzen historio guzti hau, hori da. Eta, historio guztiak bezalaxe,
hasiera eta bukaera daukala, eta gau, hori zuntzutenean, bukaera, nola bukaera, ez da? Pentsatuko zuen jendeak, bukaera bai, baina noa dijoaz. Ez oso urrite, 100 metro gaina kalkulatzen egon eta uste diara 89. Osa, que lasai hon zaitezte, hortxe daudeta. Bueno, eta jendeak orduan taberna etorri eta zesatezi zuen. Aurreneko gauza egia ote den. Entzundak hori, ez da? Bai, zurrungoia sortu zen, hauzuan, eta Donostin induztu. Eta orduan jendeei lasaitzeko, esaten nahi zinaten, bai aldatuko esatela, baina ez dezuela eserra aldatuko aldi berian, ez da? Bai, gure proposamena, gehien bat ensaladillaren proposamenarekin, lasai joteko, ez? Ez degula utziko gugu. Hogei tapik urtea mazkigu gauzak modu baten egiten, eta bueno. Eta zu bakarrikan zaude, 25 urte zuaz, ja, zu buru belarri bertan familiko gabe, ez da? Nik hasiera baten anai batekin, Aitorrekin hartu nun, 5 urte ginen elkarrekin, 2002-tik 2007-ra. Hortik aurrea... Anaiak utzi intzun? Bai, bueno, anaia Malagarra juntzan bizitzea, eta hori. Beruan aio ikaleko, oseatik juntzan Malaga. Dana onagatik, o... Emaztean goa du. Eta, ara erabakizuten bizitza jutea. Amen, ez da? Onda. Bueno, eta badaki ja lokal berria bedinkatuta da kasuela, ez da? Paisa bategatikan. Bueno, hori bideoan ikusten da. Apaisa, laguna da. Ez da paisa bera, baina, bueno, pixkat, hori ez, bideo horri, humoretsu, ze horreneko bideoarekin jendea izututa gelditu zen, eta, bueno, esan genuen, beste, jendeari pixkat, ez, lasaitu emango diogu, eta, irrifare pixkat ateatzen duen dugun, ez, beste lekua eta lasai joteko, ez da? Beste lekua erakusten, eta ja, bedinkatua, eta ja, lasai joteko jendeak. Bueno, eta leku berria, esan deun bezala lehen, berezitasuna egongo, ja ez dala, kale peatonal baten egongo dala, ez da? Bai. Ez dakit ze berezitasun gehiago topatuko ditugun iristen gani. Ez dakit barra hundiagoa, sukaldia esan dezu bai hundiagoa, ez dakit kartai buelta bat emango jo zuen, edo jangelako gauzei, edo ez dakit. Alde hartatik sorpresa ez da asko izango gugu. Esentzia mantenduko zuen. Esentzia mantentzeko asmo guztia daukagu. Jendearentzako sukaldea bai, bueno, sukaldea guretzako da diferentea, baina jendearentzako izango da terraza polita da. Terrazak emango jo xarma egarra. Bai, eta hor, bueno, gure jakiak barrun eta kanpoan jango dituztela. Bueno, eta Joseba, tabernak ez dakit, ni pentsatzen dut, egun urtean evoluzio eharra izango zala, bai, lehenoko nausikin, zure goza bat aitonenekin, zuekin, baina hor evoluzio bat egon gozan azkenengo 25 urtetan ebai, ez da? Aldaketa bat, klientena esan dezuna bai, pandemia eta gero gauzak aldatu diala, etxean amateko, ez dakit tendentziak, o kliente motak edo. Bai, bueno, betiko bezero asko dauzkagu, betiko, aintzineko aspaldiko bezero asko dauzkagu, oso fidela dia gurekin. Baina bai, azken aldi honetan, eramateko historio horrekin, bezero berriak etorri zizkigu, eta... Zer dia, jende gazteagoak, jende helduak ebai eskatzeko eramateko, o... Baita ere, ez da? Hombre, gazteak gehien bat. Gazteak gehien bat. Bai, baina helduak ere, bai. Azte burun ez sukaldatzea, Bai, egia esan gaur egun jendeai asteburutan zaila da lortzia jateko mai bat, ez da? Ez basea ostiralen deitzen azten, gustatzen zaigu danoi kanpon jatia, ez da? Bai. Guri ere, baina lan egin miardeu, Katxiz lan mar. Besteik ez dago. Bueno, hau hemen utziko dugu, gero piperra garritzete durunean bertatik botatzeko. Eta adibidez, atzerritarrak eta hola, desente, surferuak eta bagizu zona hortan, hor, asko aldatzea, ez da, 2-3 kaleatzea jutezea, eta herri-herria sortzea, eta urrenengo 2 kaletan, bai da hola, eta kale berean, segun zeratan ere, aldatzen da. Bai. A ber, guri atzerritarrak asko ere etzizkigu etortzen. Turistan gehien bat nazionalak. Hori bai asko. Ensaladia probatu nahian, gehiago informatzen dira. Datozena jatea da. Bai, no? Jatea da, danak ikusten du zer da ondun, eta... Hori da. Bai, azkenean dakau hemen turismo gastronomiko asko, ez da? Bai. Eta gehien bat, nola ez Donostiko pintxo gastronomia dala, no? Beti izan dala hain potentia, ez da? Eta ikusten dituzu batzuk beraien zen taberna zerrendarekin. Bai, ez da? Eta bakoitzan ze probatu,
Gero badaude aplikazioak mugikorretan gidatzen dituztenak, ez? Urrengo tabernan, hau. Eta bestian hau, eta bestian. Egia esan, nire askotan sentitzen naiz, ez naizela enteratzen, baina bai ez dakitela, zeratik guri asteburutan da jarnortutan tokatu zaigu lan egitea. Baina beste asko ibiltzen dira, hueltaka, dastatzen, hemen dago txangurro hau, hemen dago ensaladia hau, hemen dago, eta gu, lanen gaude, ez dago hainbeste denbora dastateko, hemen erreportai guztiekin, pasako naiz, da, noiz pasa bihar dut nik, mekatziz lamar beti lanen, Eta azkenian, hori tokatzen zaigu, danak dakaenean, gorriak kalenda joan gu beltza. Beti kontran. Beti kontran. Eta zemuzen ematen dut hori, guztua? Bueno, azte buruak lan egitea guendikan ez pentsa, Inoiz ez da bat oitutzen, kalenda joan gorrila honian lan egitea, ez da? Ez, asteletik ostrialea, besteak ere lanean nahi dien, erresago ermatez, baina azte burun. Gogorrago izatea. Eta, Joseba, adibidez, egunero da irikita taberna, o jaiegun ikan badakazue, o nola moldatzen zeate? Guk egiten dugu jai, igande arratzaldetik, aste arterate. Igande arratzaldetik eta astelen osoa. Eta astelen osoa, bai. Eta asmoa da berrian... Mantentzia berdina. Mantentzia, bai. Ordutegia, ze ordutegia eukitzen dezu? Gozariekin azten zate, oia maiketako harrapatzen dezu, o nola egiten dezu? Goizeko 9 alda. Vale. Arratzaldeko 4 arte, gero 6 berriz irekitzen dugu, eta afaria bukatu arte. Eta afaria bukatu arte. Noiz izten dan, ez da jakiten inoiz, edo bada orduen bat. Jatetxia, pentsatzen dut, sukalde itxiko dala maiketan, o da... Bai, sukaldea badauka bere ordutegia, baina, karo, gero jendea noiz altxatzen den, baina, bueno, oso berandu erdez gabiltzen. Ados. Gio musika pixkat eta hoten tabernan, eta parranda giro eta harrapatzen zuen? Dantza kanpoa. Ondo. Bueno, arrautzak hemen txebat, mani joa bestian bila, eta zenba jende zaudete hor tabernan lanien, azkenean jendia behar da, ez da? Bai, nik esaten duenen zema gauden, jendea herritu iten da, baina esku guzti behar ditu. Gauzako ongi nahien, noski. Eta, sukaldean baduzkat bosei bat lanean, eta zerbitzun gabiltza nerekin 3. Eta norbaiten beharra gehiago. 10 lagun, da garbiketak eta txukundu, eta jaso, eta... Lan asko da. Nehitak esatzen zuen, baserria bezala da. Baserria bezala, dan apretauta. Beti lana. Eta zin bukatuz. Beti zio zein gabe, Bai, baserria hola da, bai. Bueno, zemuz goaz, hemen gu aurreatzen egia dena, ez da? Venga, indeuna da, hemen azaltxo hau lagadet. Arrautzak, zurituta dazkau. Hemen txe, bakailua eta patatak, inda dazkaula usten dut. Bai, zeatikan patatak lehen hor sartu dut labana eta ia biuna zeon, bakailua sartu dut eta 5 minutu nahiko dakau, betu. Patata inberduna da, labana bakarrik atea behar du. Zu sartzen badezu, eta hola, eta ez bada bakarrik ateatzen, laga denboa gehiago. Hau, bakarrik ateatzea, listo dakau. Ingo duna da, gero, patata garbitu bakailuak inda brandada txoi prestatu, gero intxaurrak pasako ditugu, hemen piperra garbitu eta hau brandadai, hola sartuko jo, gordinikan, brandadai, nasketa honek, sartuko jo gordinikan, hola, sustantzia eukitzeko. Bueno, eta hau esan da, jungo geana da, beste reportai bat ikustea, ados? Eta jungo geana da, Iturrieder tabernara, eta da, etxarrian anatzen, da ikusiko zu eze gauza, goxu egite dituen bertan, guazen bertana. Eta gu gurian jarraituko dugu, hemen txe, olioa jarri dugu berotzen, gero aritokiteko. Lagunduko jazu piperra hau garbitzen, bale? Joseba? Garbitu, azalak kendu eta barruko pepitak kendu. Eta mamilla jarriko dugu hemen txe, eta gero ingo duguna da, batzutan salteatu, txukun jartzeko platera onduan. Gero inberditugula tempurain eta arituak atera, eta nik hemen dago patata egosita, bakailu egosita, eta ingo detena da, brandada txau prestatzen jun, bale? Bueno, eta eskurra berria di joan lekuan, Joseba, hor bat zeon beste taberna mitiko bat beti izan dela... Hori bere gara lleban bodegoi bat zan. Bodegoi bat, bale. Bodegon Gloria izenekoa, kalea Gloria ditzen baita. Bai. Eta bitxikeri bezala, nire aitonaren anai batek zeukala. Bale, osea, basoaz beste leku batea, baina horregatik ez dakazu hain beste pena, ez da? Basoaz oinarritare bai pixkat, ez da? Hori da. Eskurra hartu aurretik, berak dia betelu utzita zeuka eta bodegoi hori zera man. Eta berak esan zien, berak eman zien abisua, eskurra traspasoan zuela, eta... hori, baserria utzita, Donosti, etorrezin eskurra hartzea. Beraz,
Oinarriren oinarrira, goaz. Oinarriaren oinarrira zoaz, ona. Nola ditzen dagoen taberna hori? Itxita dago guantxe, irikita dago? Oen itxita dago. Oen itxita dago. Bai, txofre berri dago ezen dagoen. Txofer berri, ja. Eta izena eskurra jarriko zue, txofer eskurra, o nola izango hori? Ba, orai gia hueltaka, ba, euskau biru aukera, eta bueno, hori ere sare sozialetan jakingo da. Bai, Vale. Zuek sare sozialetan jarraitu eskurra taberna, etxeate aspertuko eta ikusiko zue. Hemen txe, inberten ani da, hauen, azalak endu, honea mami guzti bota, patatak ezuritu, berta bota eta zanpatu ingo deu. Eta gero bai botako jau, batzuia, eta gatza ikusiko deu, puntxuan jarriko deu, baina lehendabizi da astatu, osea, bakailua gaztatu alimada oso, igual ez du bihar gatzikan, Vale. Bueno, eta Joseba, badakigu etxea lain heldua, bueno, ni 10 urte bala eta koixia, baina ez dakit, urrengo relebore badator, martxan da, o nola dijo panorama? Bueno, bi seme bauzkat, eta, bueno, engoz beraien ikaskeitekin dabiltza. Zenbat urte dazka, Ba, 18 eta 14. 18 eta 14, oase da de eta, polita. bai, oso polita. Behaien aitantzako batzutan, Osea, esatego, ez da? Ume txikilla, arazo txikilla, ume handilla, batzutan arazo handilla, ez da? Txintxo galdia. Garai bakoitza, bai, bueno, beste guztia bezala, ez? Biurrik epixatu. Beraien adineko gauzekin, baina oso. Eta orduan zukaldea juten dia, laguntzea, zurik segurunak gaztetan tokatuko zitzaizula gurasoi da laguntzia, ez da? Bai, beste gari batzuk zian, Beste gari batzuk zian, guen iztia juten laguntzea, lase, Bai, bueno, zarrenak egin bat arteka juten zait. Bai, oporretan eta etortzen da, laguntza bai. Paga nahi dulako, edo ze? Bueno. Paga hundillo ba, ni horretik juten izan. Eta eman paga eta bai, 2 euro eta, gehiago nahet? Ba, torri, botillo gustutzea. Beti gutxi izango da. Beti gutxi izango da. Beti gutxi, ontsa esan de. Ondo. Gainean ikusten detena da, lehen hori 2 durokin, eun pestakin, berrun pestakin bintzat arratzaldi intezen, baina guain, oso garesti da behintzak hori, bai, ez da? Bosinia ikutia, edo kromo gerostea, beti da ere bai gauza gerosteko. Bai, garai asko aldatu da, guri ere ateratzen ganean, afaltzea zoazela o bueltatxoate baten dezula, eta asko gastatzen, asko gastatzen da. Bai, eta goia dakau gasto minimua, kesi telefonua, kesi bestia, kesi hainbeste gasto dakau, gastatu gabe ja gastua dakau. Hoi da. Bai, ala izatea, bai. Bueno, eta orduan, ze idea ikasten. Jakina da. Bueno, bat pentsatzen dut, DBH bukatzen egongo dala, ez da? 14 urtekoa. Hor da, DBH irun, bai, eta zarrena, ida zea gradu superior bat egiten, magisteritza kirolarekin. Vale. Kirol zalea morratu da, eta hortik egin nahi du bere ben. Kirol zalea morratu da, ze kirol iteitu? Ba, gaurko unean, futbola. Futbola, vale, real salia izango zate zuek etxean, ez da? Bai. Vale. Bai. Ondo. Hombre, gila esan, umentzako ere bai erreala iten nahi dan arrakastata, indarpila ematen nahi da hiriburuan, eta bai Gipuzko guztin, eta atzerritik, bai, japonesatan, azkagoen jarraitzaileak, takekin. Hauek ez dute erreala bigarren baian ikusi. Hauek, polita ikusten nahi diak, eta bueno. Aberre uste jo unorrei, urte askoan. Txura hona doka, Ondo. Bueno, eta, ez dakit, eta aldaketa hontan, ze izango, aldaketa bat jatetxiana o lokalana bakarrikan, o inaugurazio berezi bat egongoa, zehose egongoa, ez da? Zerbait inberko dugu. Zehose inberkoa, ez da? Zarata pixkat inberko dugu. Zarata pixkatin, ensaladilla eman, seguru, Ezin da falta, ensaladilla. Ezin da falta, ona. Bueno, eta, ze pena ez jakitia zehazki, baina, bueno, esan dizuten bezala, sare sozialetan, nola da, eskurra, gaina berezia da, nik uste kartela eskura, baina tildekin, oi ni bezalako gaztek ez dugu eskurra irakurtzen, baina bakit lehen hola idazte zan, ez da? Bueno, izan zan bolada, nik interneten begiratuta eta galdetuta, eta izan hemen zan bolada, bueno, bere garaian euskara idazteko libre zan legerik etzion, eta, bueno, eta moda bat izan hemen zan, erre bikoitza jarri beharrean, erreari tilde baten antzita. Eta nigo horatzen, txikitan, zenbat tabernatan karteletan eta gaina tipografia berdinarekin, euskeriko letrarekin, eta asko bazian, erre tildeatutarekin. Eta guk mantendu egin dugu. Bueno, Joseba, hemen gauza lagunduko jak. Tempura inbiar dezu, bale? Goiera batekin, haukenduko izunik, area garrutza botako dugu. Goiera batekin botako zu kolorante pixkatonea, eta gero hemen ura hotza dakaula, ingo zuna da sardezkakin, tempura txua bildu.
grumiton bat gehatzen bazaigu, hemen badakate bai bariatxo bat, Vale. eta gero ingo dituguna arituak moztu, bertan sartu, martxan jartzeko, bale? Oso, no. Bagoaz, pixkanaka, emango jotenei martxa pixkat, batzuiak azten dianian pixkat doratzen bertara botatuko ditugu piperrak, eta bagoaz, aurraka, txerrek itxarraka. Ondo, bale. Hemen, esan dakoa, sarrezka hartukoet, baratzuri hau denare bai barroa, eta grosen, taberna mitikoak. Hainbeste aldatu da gros, ez da, azkenengo urte hauetan, modan egon da, asko jatetxe berezi, asko, kanpotarrak, bai bago, mexikarrak, ez dakizet, hola mitikoak gutxi geldituko dira, ez da? Badaude bandikan bai, Gros, nik esan dut gros asko daudela, Esentzia mantentzeko, ez da? Bai, baina badaude. Baina, bai, grose badauzka bi hiru zona diferente eta segun osatzen zen, mota bat topatezu, beste zerbait, ez da? Hori da. Egia esan da, auzo bat identitate propioa dakana, ez da? Bai. Grosekoa zeate, ez da? Groseruak. Bueno, hau tiretetan jarriko doi hemen, sondo txukundu gabe. Tita, ezin hobe. Zu beti barrantzaude, baina zukaldea tokatzen zaizu sartzea, ikusten da, esko pixka bakazula, Zukaldea, bueno, gustatzen zain ni zukaldari ez naiz, zerbitzuan nabil eta, bueno, gerentzian, baino, bai, tokatu izan duzait, noiz bait, hori, egun potentetan eta ensaladian karga asko dagonean, bueno, gau bez gelditu eta hurrengo eguneako aurreatzen, ez? Zer da ensaladiak dakan lan zaiena? Egostia dana puntxuan, dana ondo garbitu eta txikitzia... Zaila ez da, nio lan asko dauk. Lana daka, txukuniteko, ez da? Bai, eta bueno, ugetxean egiten balin baditu 2 euro arrautzakin, tira. Baina ondagoi arrautza zuritzi. Ondagoi arrautzako mahonetzan nola egiten dezu hori, zer da kasu, eskabadora bat maionez aiteko? Ez, termomixan egiten. Termomixan egiten da, bai, Joseba, zein dia egunak hor? A ber, badaude Donostin beti, azten nagusia, eta ez daki egun hola oso bereziak. Zein beste egun dia hola lan gehiena dakasuna hor hauzuan? Gehiena dudik gabe gure kasuan Gabonetan da. Gabonetan? Bai. Bai, 24ako eta 38ako hor dago kiston potentia. Poteo potentia, ez da? Bai. Orduan Gabonak, eta gero pentsatzen dute bai, adibidez, asteburutan topera ongo ala taberna, ez da? Bai, sortez bai. Sortez bai. Eta horrei heldu bestela. Eta, asteburutan adibidez, asko aldatzen da asteguneko dinamika asteburukoakin. Bai, ez da, pentsatzen dut. Bai. Bai, personal aldetik gehiago biltzen gehalanea. Bai, lan kargarekin, bai, eta ordutegiekin. Bai, diferente, astean zehar laseo gaitz. Bueno, hemen inberdetena da, nik intxaurra batzuk goxatzen jarri, gaur egun etorriko zaigu, eta guandik anik hemen errezetak inainez gueltaka aurrera eta atzea. A ber, hemen emango jogu martxa. Vale, intxaurtxo batzuk gainetik jartzeko. Goxatu behar deu, oso ondo tempuratxo hori. Eta guen aritua moztuko ditugu. Eta gutxikora erabakizu nola moztu arituana, ez da? Gutxi gora bera. Bai, bueno, oiek, aurrenak kendu hori bildurri gabe, horrez ateatzeko gainen zea ikan. Oiek, kendu hori bildurri gabe, eta nahazu, oiek, aurreneko geruzak kendu dena, eta sentimetro batekoak moztu. Eta inbiak deuna da. Bai, tipula osua. Ingo deuna da. Oiek, tempurati pasa, prejitzen jarriko gea, nik ingo etena da hemen aldi berian, txorixerua garbitu, ikusiko zo, badak ez txorixerua no garbitzen. Garrantzitsuena da ondo egosita gotia. Eta behin ondo egosita da honian, lehendabiziko gauza egiten diona da, pepita guztik ondo kendu, pepita guztik dena ondo atera, egiten deuna da. Honekin laguntzen, baino suabe. Zeratik, indarra ematen bai jau, pepitaz gain, aragilare bai emango deu. Orduan, aurren egiten da, suabe, pepitatxo danak atea, pepita danak atea ditugunean, egiten deuna da, kendu, eta gero mamila ateatzen deu horrela. Trik, suabe, azaleaino iristen, eta azalea iriste ganean, hemen dakau mamila, garbi. Orduan, hemen geldituko geha guain. Hau esigortzen, ia ideala martxan, ingo deuna da, txorixerua ondo garbitu, eta arituak ikusiko zueze gauza erresa. Ingo deun bakarra da, kendu, aritu kaskatu,
eta prejitu ingo ditugu. Hau egin behar dituguna da, hemendik pasa, hemen sartu, prejitu, eta zeituan gatoz, platera datzea, bestela ez digu denboik ematen da. Ontsi gatoz, hemen bihatza sartezkakin hobetu ibiliko gara. Inga, ontsi ingo dugu. Bueno, lagunak, hemen txaia garituai vuelta eta vuelta, ze gauza honak garitu hauek bai, Oso goxuak, bai. Simpliak eta goxuak. Eta gero nik gustatzen zaitzen ez dakit trampa pixa dan, baina, ite jotena da nik hauei, gatza pixa botako la gainetikan. Bixigarri hori eukitzeko, hola gainetikan, bota dio nazketa pixkat, baina hola pixkat, eharra gelditzea. Eta hemen inbiar deuna da, beitu, Ingo deuna da, leo txorixerua ez da izan den gainetik botako joan, baina amami honek pena mandit hemen ustia. Eta ingo deuna da, beitu, pixkan astu, hau dana. Eta, hau epelian da, hau antxe, guandikan berua da, bakizue patatata dana bero zehola. Eta, hau jaten da, bai beruan, bai epelian, eta bai hotzian, bai. Era guztita jatea, bai. Eta ikusiko zu, emateu pixkatola astuna daola, baina kiston goxua daola honak. Kiston goxua dao. A ber, bueno, dana botako dugu, nik uste dana botako dugu. Ezta? Hola jarriko dugu, hau izango bazan, ba nik uste lauentzako razio bat edo hola. Bale, dena barroa. Hartu, horrela xe. Hau brandada iteko, bakailu kauserak eta iteko, istantean da pixkat xamurragoa utzi, eta gero prejitu, tempurati pasata, ezin hori agatu zen. Bueno, eta honi inbiartza joan da guain. Bakarrikan, txukun, arrautatxua jarri, vale, oso ondo. Bueno, a ver, ze bideo ingo zu urrengoa eskurra eta bernakoa, irrikitan gabe ikusteko ire bideoa. Ba, ez dakit. Ez dakizu guandikan, Ez dakit. Seguru gara egilata ez dugu gana esan, baina, parreitegia, baseka akzio seguruan. Onda. Bueno, inbehar deuna da hemen, pipertxo batzu jarri. Ni ustetek, hola, hemen erdin jarriko ditugula. Vale. Buah, egarra platera ahi. Hemen, guai, piperrautza pixka botako jo, danai gainetikan. Baitare bota bihar dio, hemen dazkaon intxaurrak. Horrela jarriko ditugula. Vale. Eta historia bukatzeko, arito batzuk, prejitu ditugunak. Egarra indio gorkoan bai. Bueno, hola jarriko jat, alde honetan. Horrelaxe, eta horrelaxe. Eta, erdian, arginen otarren bandera, banitxak. Bueno, Joseba, tokaio. Bai. Azteko eta behin, mi esker retortzegatikan. Zuri konbidatzen. Mi esker groseko hausuan hainbeste jendei, hainbeste aldiz jaten emategatik. Eta hemen jarraituko dugu kosinan, eta zuen jarraitu dugu goxatzen. Eta, bueno, zen mi ikasle honak ez badia, taberna mokatuko, Asko ikasi, alegia, asko ikasi, Agur. Agur. Biarrarte.